Hola, ¿cómo va? Yo me llamo Rocío Basterra, de Argentina. Bahía Blancan bizi naiz, interneten bidez ikasi nuen euskera. Estoy recopada por haber venido y yes, we hi! Hello, my name is Mateo Franzoya. I come from Elko, Nevada in the United States. Oraintxe iristen nintzen Euskal Herrira, haizetik haizetara ibiltzera. Yes, we hi! Cześć, nazywam się Sonia Kolaczek. Poloniakoa naiz, Olsztynirikoa. Ondo? Yes, we hi! Yes, we hi! Kaixo lagunak, ikusten duzue, elegante etorri gara, Gaur Euskal Herriko herri arrantzalenera etorri gara, Bermeora, hemen ere Madalen eguna ospatzen baitute. Prest hauete? Bai, bueno, badakizu ni oso urtzalea naizela eta ezin hobeto kostan. Bueno ba, guazen orduan? Bai, guazen. Venga! Zein da Bermeon egiteko plana itxasontzian sartu aurretik? Zerbeza azukera nametiko. Txakolina, eragarduak. Uda ere bai, Uda ere bai. Zuk ez duzu gaixorik jartzen edaten eta itxasoan? Ez. Ez? Berriotarra nahi. Normalen edaten duzue barkoan ere bai? Claro, hombre. Joan zen bezala zu? Hombre. Zuen beza hemendik entzuten duzue. Bermioko importantzietan oneru bide beti. Zergatik da urdina, hori ez daki. Zela hau erabiltzen zuten arrantzala. Bermeotarrak itsasontzietan sartu eta Izaro Irlara joango dira. Bertan teila bota eta elantxo bera joango dira. Ni leitzako semea izan da, jakina puntuan sartuko naizela eta zue. Bueno, agian bai. Zarete atrebitzen? Bai. Bueno, marinele moduan sartuko gara eta guazen barrura. Rocío jende importanteakin bidali dugu, baina guk ere primera pasatuko dugu hemen, ezta? Rocío baino asko zobeto, Bueno, iritsi naiz barkura. Jendeak ilusioarekin agurtzen gaitu. Zuk uste duzu botata dauden teilatuekin egingo genukela baserri bat? Ni pentsa bat eta gehiago bai, Ze ongo diez, Itsasontzi guztiak abiatu gara eta Izaro Irlaruntz goaz. Hemen ikusten dugu ja Bermeotik ateratzen ari galera eta sekulako eguraldia daukagu. Sonia, noizbait ibili zara barkoan? Bakarrik lakuetan, itxasoan ez. Zenbat jende dauden portuan eta barkotan ere bai? Ikusten dugu, jada, Bermeo atzean uzten ari garela eta ikusten dugun irudia oso polita da. Erdiko edo zentroko barko hau dela eta bere inguruan goaz laguntzen joango bagina bezala itsasontzi txiki batzuekin eta jada itsasoaren barruan itsasontzi piloa daude. Rocío! Apa, zelas! Rocío! Borroka zegoen Mundaka eta Bermeoren artean, ugartean orentzako zan. Biak nahi zuten ugartea eurena izatia. Eta kondairak esaten du egin zutela estropadatan. Lehenbizia jazen zana ugartea berantzako. Lehen ditino, esan zela Bermeon da Mundakan artien egin zauila erramutan, ia norentzako esango zan. Da elantxobeku egin zauien, arbitro modure edo. Dordon aurra etxikitzen da gaurko egunez, hiru errezen hartin eitzen da Madaleni esaten dana itxasotzen zuen, da aurra etxi hiru errezek alkarregaz gaurko egunin parranda. Orduan, esan dezakegu hiru teile botako direla? Bakarra. Bat bakarra. Bermeo da izero. Bermeo kolkati botatzen da listo, ze Bermeo da. Bermeo tarran da Mundakan hartin, beti dau piki apurbet, bai, askanien lagune dano. Zergatik elantxo bera, zer dago hain garrantzitsua algen? Neutral esango genuke, terreno neutral bezala, ez? Bermeoko alkatea da Mundakako alkatea, joaz, elantxo bera. Eskuminak bidali nahi ditut nire familikoei. Nago puntuan, ezke iristen ari gara Izaro Irlara. Eta gure lagunak hor baita puntan jarrita, Xabi erortzear, ia. Hemen ja olatu gehiago daude, hemen ja mugitzen da. Izketan eta izketan eta Irlara iritsi gara. Bueno, hemen ari gara txalupekin txokaka, dena baztertzeko esaten digute, baina hemen jarraituko dugu, bai horixe? Zer sentitzen duzu? Posik, postasune. Hemen dikan gero jamar duzue lantxo bera? Bai, gero lantxo bera zungo gara. Bueno, hemen ikusten dugu barkuan jende famatua ere badela hemen eta beraiek ere parte hartzea daukatela hemen. Idurre, zer egin behar da orain hemen? Orain, heltzen dizenien Izarora izan dizenak ikurrinere eta Bermeoko banderi mini daurinak,
tegie bota bidu, eta esan bidu, naino heltzen die Bermeoko itxuinek. Oso ondo, hemen ikusiko da bermeotaren sasoiaren garaipena, ezta? Hortze dago, flameatzen ikurriña eta Bermeoko Bai. zer adierazten du horrek. Ba, horko dago esan izara bermiona dela, hori egiten dagoela esaten. Ai, ze emozionantea, mesedez. Teia prest dago, botatzeko puntuan eta jendea zoratuz dago. Guantxe, ze ona! Begira! Bota du, ikusi duzue, harrapatu dugu eta ikustea lortu dugu. Oso ondo! Aupa! Begira, ze hotza entzuten ere. Teliatua bota duten lekuraino iristen da Bermeoko muga. Galdu ditute mutiak. Ba, orain elantxoberagoaz. Eta ikusiko dugu ea benetan nahi hona diren elantxobeko parrandak. Ze iruditu zaizue teia bota eta jendea horren pozik eta ikustea? Nire ustez oso momentu simbolikoa izan da Bermeoko jendearentzat. Ikusi nuen jendea oso pozik, benetan oso pozik, eta poza hau nire gana ere etorri da. Ikuste ditugun barko guztiak ordunez dira bakarrik Bermeokoak, ezta? Asko dauz errekakoak, Urdaibai errekakoa herrikokoak. Bai Sukarrieta, bai Laida, bai Barrangelu, bai Mundeka. Bueno, esango genuke que se armó la picada. Eskerrik asko. Zer da hemen? A ver, bonito. Atune eta patatak eta kinpulien. Eta hori jaten da ogia... Ez marieteko. Bai. Bai. Ze ondo, eta zu egon zara egun guztia hau preparatzen, ezta? Ni ez. Norgoa. Preparata dator, barkun dator, bai. Eskerrik asko. Hau da, elantxobe, kontatu. Hala! Irrela pasatu dugu, orain gauz Ogoñoko hau puntan, Ogoñoko puntan atzealdien hor ikusten gauzelez hori da lantxobe. Herri txikitsue, arrantzalie, bai politze, elantxobeko alkatiek, Bermeoko alkatiri pasatuko dutxo makile. Horrek gure dugu esan, Bermeoko alkati idurre, orain, elantxobeko alkati bihurtuko dela arratsaldeko 6 arte. Erabakiak har ditzake? Ez, gaur egunien erabakirik hobiena da, danak ondo pasatzea eta jaizen ibiltzea. Zein da ona etortzeko kita, zer ekarri behar da? Bueno, maoia, hori... Nola esan duzu? Maoia. Maoia zer da? Mao. Posera. Beti urdinez jantzikta egon behar dugu. Hori bai, hori zidu. Eta beharrezkoa. Hori bai. Bai, orduan badugu gona. Eta gogoekin, oguna pasatzera eta kitzo. Neskazarra joaten dira Madalenara. La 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 la. Baina hurbiltzen ari gara eta velozidade handian goaz eta begira ze olatuak. Hau bai dela politxa! Iristen ari gara. Orain zer egiten da elantxobe? Orain dijoaz alkatea eta udaletxe guztia dijoaz hor jatetxe batera Mundekako alkatearekin da bazkaltzera. Iritsi gara elantxobera, oso berezia. Txalupaz txalupa pasatu behar izan dugu ona iristeko, lurrera iristeko. Ni asket guztiei. Non egongo da, Rocío? Ez dakit, baina Rocío den bila joango. Rocío! Guazen bere bila? Rocío! Torre horretatik jendea botatzen zuen beraien burua. Eta baten hil egin zela eta horregatik orain festa pizkat mugatu eginda. Daukazun makila da pasatu behar dena, ezta? Bai, pasatu bizanik alkatiri, gero lantxobeko alkatiri, gero berak batzako txoba Bermeoko alkatiri. Eta badakizu zenbat urte dituen? Honen makili zenbat urte, ez da galdera ez dut egin, ez dakit, bai urte asko eukiko da, honen, zeri beti zautu dut eta. Gizon horrek pasatuko dio makila alkaldezari, ze jatorra. Bueno, ja eman dio, oso ondo. Pozpozik dago gure alkaldeza, makilarekin. Barkatu, da zure lehenengo aldia jasotzen duzula makila? Bigarrena. Bigarrena. Ni emozionatzen nahuena da zu neska edo emakumea izatea. Bai.
Bai, pasadan urtien esan doztien, ze, bueno, lehenengo emakumie udalien, orduan lehenengo emakumie bai izaron bat egile botaten dagoena, eta ia, bueno, hori bat dabe bai, ez da, emakume bat entzat, Zasoi honetan ezati lehenengo bai apurbetarraru da, ez da, baina, bueno, holan diez gauzek, historiz holan da, eta, bueno, posik. Niretzat Madalen egune da, egune politxenetariko, Bermion. Ohiture politxea nik uste, gaur bermiotar guztiok bat itzen gara, jai itzen dugu danok, eta benetan oso emozionante da, alde simbolikotik bai, historikotik, bai beste alde batetik bai, jai ederra pasatzen dalako hemen, bai. Zer egin behar dugu orain, nora goaz? Oine gora goiez, angora, eta gero hori etzen zen handiko zena, jotak eta etzen, aurrezku etzen bai. Ze emozionantea, aurrezkoa datzatzen zaio alkatezari. Ze emozionantea. Argentina ere dantzatzen dago eta oso hunkigarria izaten da. Ze on, ari nago erabat, hunkituta. Nolatan jendeak jartzen da dantzan alkatezarekin, hau bai, Alkateza martxosa. Hori da. Bueno, Madalen eguna oso egun berezia, bitxia izan da beti, bermiotarrantzat, beti. Eta gure gaztaroan erreferentzia nagusia izan da jairako eta neskekiko harremanak baita ere gauzatzeko, beti izan da horrela. Eta orain, bueno, ja, adinez aurrera goazelarik, jaiari ematen diogu dagokiona, eta egunari baita ere, inguru guztian izaten da jai alaitsua eta sentikorra, oso sakonean sentitzen dena, ezta? Zein plana daukazue? Bueno, hemen egunean zehar tabla eta gero iluntzean edo lagara jetxi. Nora jaitzi? Lagara, ondartzara. Hemen ondoko ondartza ikusi duguna. Ondartza txikitxuetik. Bai, bale. Jontxu, nongoa zara? Gernikarra. Zergatik etortzen zara Lantxo bera eta Bermeora? Alkola, neskak, dana. Neskak duzten, hemen. Neskak ikustera bakarrik? Aloan pro, Zer egiten duzu hemen, Lantxo ben? Jaia eta ondo pasan lagunekaz eta hori. Baina zaten sozez, atxoz eize onda eta armozorik ez du lartun ez ni ezin traga, sozertan bihar gaur elantxo bera llegata. Hemen goa zara? Ez, bermiotarrakari ez, da gaur txalupen ikusi gari zelez, hemen ja atrakadu. Jo, eske ez dut iertzen ulertzen dut gaur jaten ari zaretez atzo edan duzu, eta besterik ez. Bermiotarrak eta lantxobetarrak, igual parezidu dako, lekeitzarrak az dakule tonuen edo. Teie etxati edo ez, guri gazti hori asko ez tozko importa. Bai, gero, jaize teie etxatina eta Madalen atizela, jaize kumplitu duitzen du, dorduen, gustatzen da asko, dalkatiri lagundu bihar batzagu txalupen zunde, guposik. Eta, batkatu, zuzkatik teila bat botatzen da eta ez aizkora bat dema. Lehen txalupen galdetu zile eta ez duekin idaripez. Baina, bueno, esan du, tegie etxabik. Betidanik intzelakon da tradizinu edalakon da orduen urte guztitanen bideo berori. Janari amatxuta gero zer egingo duzu, Segidu edaten, edan, da gero barko baten salta, porque ez daku barkorik, da hueltan Bermiora jaizeitzen. Udako oberena. Buztin bidageut? Ja. Bueno, hau da hemendik dana, eskerrik asko, jesui jai. Madalen agune oso importantia Lantxoben. Eta zerretik, ez dakit, ni estatu batuetarra hori ez dakit, orduan Madalenak zer dira? Madalena eta jaixe eta Madalena dire, batera doaz. Eta orduan zer egiten ari zara orain? Edan, eta gero baino txue. Jesui jai! Lagan zer egiten da? Lagan zer ingo dugu, batxo. Zo bakizu, honek baki, eta honek baki. Malagakoak. ¿Y por qué habéis venido aquí? Tenemos unos amigos aquí, hemos venido a visitarlos. ¿Y qué tal le vengo Jaiak? Las fiestas de aquí. Buenísimas. Lantxo bat zer dauka zuretzat? Ez dakit, kriston sarma,
bueltatu behar da urtero, hori seguru. Mutil hau urera saltatzeko prest etorri da, bere... prest etorri zarela ikusi dugu zure bainu jantziarekin, ez da? Bai, egingo saltoia goizin. Egin duzue, ala gero egingo duzue. Xabi, baina, Xabi, zu nora begiratzen duzu? Gaur, nato hor pizkat vigilatutan, orduan, bueno, formak guardatu behar dira pizka bat. Vigilatuta dagoelako bestela. Etorten ba, neska bat, Bai, neskaren bila zaude. Bai. Bueno, agian telebistan ikusita norbait zurekin kontaktuan jarriko da. Bai, edo zeu. Bermiotik urteten zu, zatozen Lantxobera barkuen, da gero ambiente politxe goten da, eta hori guztize. Lagunekin etortzen zareten? Bai. Gaur 15 lagun edo, por lo menos, etor gara. Egune pasaten, ondo pasaten, eta diru gazaten, diru asko daku gazateko da, gazten bidez. Bai, ezakun hon gaztadaren Lantxobera gazaten ditu dana. Eta hemen zelan gazatuko duzu dirua? Txosnatan, tabernatan, hemen, bedarrikuk erozen, kalimotxu erozen, da gazta dana, dakundana gazta. Gernikar asko daude. Eta gernikarrek esaten dute Bermeon oso giro txarra dagoela. Bermeotarrak indizaba pakartzen nabi da, ordu netzak zebetreiz jau. Osa, ez notiren zizango txut, ez dakoi beste... Ez dakoi idearik ezena, Bermion dau giro biena, Euskal Herri guztiko giro biena dau Bermion. Dana Bermion animetu txuti itorten, Madalen egunien, Andramaizetan eta Aztero bebe gure bazuien. 1, 2, 3. Kilos, o por ti, Amatsu. Ze behar da hemendikan horra salto egiteko, ze egin behar da? Zelan gutxu saltatik. Erakutsiko diguzunaz egiten du? Timonda, atxez edo buruz edo zela. Ez ditu sinesten. Bai! Aiba, begira! Ikusi alduzu hori! Izirik dago! Ostras, benetan altura dago, ikusi dute eskoa zabalduta egondera denbora batez. Prest ikusten zarete horra salto egiteko? Holan ez, baina nire moduan egingo dut. Beraz ja, pizkat atrebitzen zara. Bai, nik haika asko zen. Lau gara, hiruk salto egingo dugu. Sonia, zuri konbentzitzea faltatzait. Ez eskanik alturaren beldurra daukat. Zergatik ez ditut ikusten neskak salto egiten? Lotzatiak dira. Ez. Arrazoitxuagoak, Arrazoitxuagoak. Lotzatiak dira, osea, ez dago zerbait. Agian galduko dut baino jantzia eta berdin zait. Ez dugu ekarri bikinirik eta? Eta holan salto egin. Ez, ba. Haikak lehenengo edo buru lehenengo? Beti burua, horretik beti burua. Bai, baina hori ez da ondo, ez ezki igual... Horregaitik lehenengo burua eta gero ikusiko dugu zer pasten den. Buru lehenengo, hori igual ez dut egingo. Zer modu eta gura? Bai, ona. Fresko? Bai, fresko no. Horain salto egin behar dut eta pizkat urduri nago, Bazatekarri baino jantzirik, Bueno, nik ere baino jantzirik ez daukat, baina horrela egingo du saltoa. Bai, zuni zure atzetik noa. Bai? Hitza hartzen dizut. Ez. Bai, esan duzu ez da? Ez. Egingo dugu tratua? Ez dakitu gerraitzen ondo ez. Nola? Ez dakitu gerraitzen, gernikarrak ez dakigu ondo gerraitzen. Bueno, tratua egingo dugu, ni saltatzen ba naiz horrela zuere bai. Tanka guzti bai. Ikusten duzue, hau da Euskal Adorea. Ez dauka baino jantzirik, baina bai gaiu emetan. Jurgi, salto! Artista! What's the meaning of my life? What's makes up the good and verse? Ikusi duzue! Salto batekin eta badura batean! A ver, ze profesional... Ai, hau, profesionaltasuna! Eta orain, Xabi, handiena eta
azkena, Nik eskaladora dudala esan du, baina egia esan barra beldurtu da nagoela. Animatu, txaloka, zabi, Jo, hau ez berdina, bai behitu ze teknika. Begira, hau zitzei saltoarekin, alako presio hartu honek. Ni berriro zareleko naiz, Ze ona, nik hasi nintzen itsasoan, beraz oso pozik nago. Esan behar dut, Kantabrikok, Atlantikok baina gatz gehiago duela. Eta berriro egingo duzu? Bai, zergatik, Bai, venga, vamos! Teken hain altua zen, eske, gelditzen nuen ez da, nun dago ura? Eta berriro ekiteko presta zaten? Bai, orain txekoa zen. Eske da altuaren beldurra, benetan. Oia, aiba, Mateo, berriro! Gustatu zaio! Eta Rocío ere bai! Hor dago, etorri, zato! Jarri hemen! Horatu, Ba! Bi, kaero, Bildurra! Eta, baina pozik? Oso pozik. Eta errepikatuko duzu? Ja, guztita dagoela. Bat! Keitxo, nola esaten da, adibidez, zer pasatzen ari da? Zer pasatzen da? Horrekoan markinan esaten zera, ze pastok? Markina harrak ez da bidezkeraz. Txo mutientzako, neskientzako alabatzi. Txo. Zuri alabatzi. Aparta paretik. Aparta pareti, zer da? Bai, kenda horret. Aparta pareti, denok! Jenti Salamankatik etorri diez bizitzera Bermiora, eta kanpotarra datorrezena, esaten dugu, trenak ekarrikue. Mustadi hartu. Mustadi hartu? Bai, bauretara bota. Mustadi hartu, oso ondo. Astelena, martitzena, guaztena, eguena, barikue, zapatu eta domekie. Zikina, emango zutenaz. Zikina, emango zutenaz? Bai, zeboia daruna. Laster urtengo da korto bat, malekun ditzen da izala izango da. Amat, argize? Gure lakue. Topako zu, gentie. Ona huepe bai, zarro huepe bai, beha gure lakorik inopez, Elatxo betarako olako gariz. Bermion batez ere, esan euskue munduen 3 arraza dauz. Zurizek, baltzak eta bermiotarrak. Elektriziareko pala posti. Hau da, parola. Bai. Bermeotarrek elantxobeko alkohol guztia bukatu dute. Beraz, onera etorri behar izan du gara, autoz. Eta flota abitu da elantxobetikan Bermeora eta Rocío beraiekin etorri da bere luxuzko itxasontzian. Baina orain momentu oso berezia dator. Bermeoko sirena joko du hemen eta oso momentu maitagarria da beraientzat. Joango gara Rocioren bila? Noski baiet. Oazen. Ja urtetxu tarute ze etorten da, bueno, gusture. Gustora esango nukenik. Bai. Bueno, Gorka, orain iristen ari gara lurrera. Kontatuko didazu ze pasatuko den? Orain guez mundekara, eta mundekan bajaten da Bermioko alkatie, eta mundekako alkatik emoten txo Bermiokuri bastoie. Aginte emakile. Eta esaten txo mundekan dauen artien, dala Bermioko alkatie da mundekako alkatie esatilez. Bai eda denpora esati txiki bet, eta gero oztabe etorten diez itxasontxire, eta guz Bermiora, eta Bermion egoten da jente asko itxaroten, geure sarrererako, eta gero ja Bermion amaitzuten da, zaize. Objetiboki, Bermio da herri handi jaue, politxaue, neska guapi hauetakuz. Hori ez da objetibo izatea. Bada. Gaude Mundakako portuan, gu ez gara jeitsi behar, baizik eta bakarrik alkaldeza eta horiek. Itxaron, hori pasatuta gero, hueltatuko gara Bermiora. Oraintxe, ateratzen ari gara Mundakatik eta bagoaz Bermeora. Gauza asko ikasten ari naiz hemen,
egun honetan, adibidez, gorri eta txuria den bandera da Bermeokoa, eta ubela dena da Bermeoko ikurra. Arreta eman dit, ez dagoela, idatzita dagoena ez dagoela euskeraz, baizik eta ematen du latinezko bat edo holako zerbait. Ni hemen goxo barkuz joategatik eta beraiek kotxez. Barkatu. Hau da el hitazo del día. Madalen egunaren abestia. Jende guztia dantzan, barkuetan. Gurea da dibertigarriena, baiet. Begira, neskak ere bai, dantzatzen ari dira. Joango gara, bodaetxera, inguzantzan, arrozkotxuek, eta hori. Dantza batzuk eta gero jarratuko dugu edaten eta eguna pasatzen. Hasi dira entzuten barkuen bozina, zeren iristen ari gara Bermeora. Orain alkateza eta aurreratu dira sartzeko, eta gero jaitsiko gara, tamen gelditu behar gara. Yes, we guys! Eta baita hasi dira jotzen musikalariak, ziztu bat tamborina, uste dute izango dela tradizio bat ere bai, hastea justo iristen ari garenean. Zelako eguraldia, esan didate, normalean Madalen egunean kriston eguraldia egiten duela. Kristona dago, Bermeora etorri gara gaur eta esan digute arrantzale giroan abestea dela ohitura. Zuek abesten altzute, zer? Neskazarra joaten dira Madalenara, Madalenara, Madalenara. Neskazarra joaten dire Madalenara, Madalenara. Madalenara. Bermioko portuan, goizeko ordu bizetan. Ez da besterik entzuten ez, da besterik entzuten ez, da besterik entzuten ez. Atragaizu batela. Apa! Maritxun horazoaz, eder galantori, iturrian zerdo bai badezu etorri. Esan beharra da, energia gehiena ni jartzen dio dala. Ez dakit hemengo jendeak ez duena beste, baina ni ari naiz, hortxika begeratzen ari naiz. Pero donde vivo, donde me iban a llevar, mamá ya. Hostia, artistea aiz, Autentiku, autentiku. Aldapeko sagarraren adarraren punta, puntaren punta, txoria dago abelari. Bere, takata, bere, takata. Hola, zeraitola? Euskalduna dira, ez dira oso iztunak. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaiak. Hori kanta banekien, baina besteak ez. Where are you from? Los Estados Unidos. But where? Nebraska. I'm from Nevada. Hello. Hi. Mateo, nice to meet you. I want us to sing a typical American song. Row, row, row your boat gently down the stream. Merrily, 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 life is but a dream. Tio pixka ligatu, baina bueno, bi euskaldunekin jarraituko dugu. Kupela, kupela, sagardoen hotela. Kupela, kupela, zaindu ezak horrela. Zagardoa gustatzen zait, baina hori kanta ez nekien. Kupela, kupela, zagardoen hotela. Kupela, kupela, zaindu ezartzu horrela. Egunda santi mamina, benetan egun zamina. Bueno, txoketa labatxik. Oso zaila jarri zait asunto hau.
barkoarena izan da zoragarria. Eta jendea hain euskalduna izateagatik, eta bota naizelako eta oso gustura egon naizelako 10 sarpa. Oso parranda ona zen, ez zegoen hainbeste mozkorrak, eta jatorrak eta ere bai, salto egin dut uretara. Orduan, 9 sarpa emango ditut. Hain izadi polita, hain paisaje naturala, niretzat onena, beraz horrezegatik 9 sarpa. Gaurko eguna luzea bezain polita izan da, eta bihar astelena izango dugu latza. Baina bihar beste toki batera jango gara jaiak izango baitira, Errenterira, bertan Madalenak ospatzen baitituzte. Bihar arte. Yes, we high!